Zuzeneko instanteak erakusketa inauguratu genuen Andoainen, Bastero Kulturgunean 2012ko urrian, eta bertan jaso genuen AEKaren proposamena korrikaren baitan, korrika kulturalean joateko, ez? Eta bueno, izan dugu hilabete pare bat geldirik erakusketa, prestatu dugu, gehitu ditugu argazki batzuk, gehitu dugu audiogunea ere, eta horrekin guztiarekin ba, osatu dugu erakusketa ba, korrikaren ba, egitarauaren bernean joateko. Horri esker, egon ahal izan gara 8 herrietan, Bilbon, Arrasaten, Iruñan, Gasteizen, Algortan, Irisarrin, gaur egun Oreretan, eta amaituko dugu Baionan, urrengo astean. Eta benetan, bon, guretzako oso aberasgarri izan da, lotzen direlako ba, gure bi afizio, gure bi maite ditugun bi gauzak, ez? Alde atletik musika eta bestaldetik ere euskera, ez? Gogaratu behar delako, bai, musika zuzenean webgunea euskera hutsez argitaratzen dugula. Erakusketa hon martxan jartzerakoan argi genuen erakusketa kolektiboa izan martzela, ez? Islatu nahi genuen gaur egun Euskal Herriko estenatokietan egiten dena, eta horrela ba, argazkitan azaltzen diren talde guztiak, emanaldi guztiak, 2011 eta 2012 urtetan ateratakoa dira, beraz esan daiteke oso aktuala dela. Zuzeneko instanteak erakusketan 60 argazki biltzen dira. Ez ditugu dena jartzen aretu guztietan, beti ere aretoaren araberako ba, montajea egiten dugu. Eta kasu honetan, aipatu behar da, 20 argazkilariek hartu dutela parte, guztiak noizbait musika zuzenean webgunean kolaboratu izan dutenak, eta argazkilari bakoitza 2 argazki jarri ditu ba, mostra honetan. Aipatu behar da ere, argazkilari bakoitzak erabaki duela zein argazki jarri, eta bueno, ba, ni uste erabili dutela bere gusto musikala eta bueno, argazkien inguruan ba, erabakitzeko zein argazki jarri. Konturatu ginen, jendearekin hitz egin da erakusketa jarri genuen Andoainen, ba, jende asko ez ditula ezagutzen, ba, argazkietan azaltzen diren musika taldeak, ez? Ikusten ditu argazkiak, ikusten duzu indarra daukaten, baina agian ezin du irudikatu ba, musika talde horrek ze musika lantzen duen, ez? Orduan, ba, okurritu zitzaigun, nola baiteko audiogune bat jartzea, non erakusketan dauden argazkien ba, kantu bat entzun daiteke bertan, ez? Era berean, ba, gehitu behar diogu ere oraindik biografi txiki bat talde bakoitzarena, euskat esplikatzen zein talde da, nondik datorren, eta gainera, ba, esan bezala, kantu bat entzun dezake. Kasu honetan, korrikaren ekimena denez hau, audiogunean diren 40 argazkietan euskarazko kantuak entzun daitezke, eta horrek niretzako uste aberasten duela erakusketa bera. Bai, azkeneko bi giltokiak hauek dira, horretan izango gara larun bat bitartean, gainera larun batean musika maratoi egingo da herriko tabernan eta garpa batean, 8 martaldeariko dinez zuzenean, eta hurrengo astetik aurrera Baionan izango gara, Karastrope ostatuan, bertan egongo da ikusgai aste osoan zehar erakusketa, igandera bitarte, non ja korrika amaitzen den egunean, ba, izango da ikusteko azken aukera.